Ondolo egin. Gabon pasaita. Kontu gehiago ez, Ez. Zer nahi duzu, Hori gu galdetu behar dugu. Hau gure lurraldea da. Hemen gelditzeko, utariko bat izan behar zara. Utariko bat izateko, froga bat pasatu beharko duzu. Zer froga? Gauruen mendian dagoen monastegi zorrindutik zuhaitz hosto bat ekarri beharko diguzu. Besterik ez bada egingo du. Aupa, Javier, froga gaindituko duzu.
Arroto ekarri duzu. Bai, Tori. Badakizu zertarako behar dugun hosto hau? Edabe bat egiteko. Eta edabe honekin zu zombi bihurtuko zara. Edan. Ez zara ausartzen ala? Javier, lotan gelditu zara ala? Bai.